eta gaur elkarrizketaren tartean, Joseba Ziron Iruñeko alkatea dugu. Gonbidatu Ziron jauna, egunon ongi etorri. Egunon, mila esker. Aurkeztu berri duzue, Iruñeko udalaren eta Nafarroako gobernuaren arteko elkarlana, udalaren lurretan etxe bizitza publikoak egin ditzan gobernuak. Udalaren hiru lursailetan, 280 etxe bizitza. Iruditzen zaizu, etxe bizitzaren arazoaren konponbidea erakundetatik etorriko dela etortzekotan? Hombre, argi dagoena da, ezin dela bakar-bakarrik merkatuaren eskuetan utzi. Hori bai oso garbi dagoela. Iruñan badago arazo bat, honekin segurazki Euskal Herria osoan badago, baina orain momentu honetan adibidez badakigu eta datuak ditugu jada, 2019-tik ona, etxe bizitza baten zai daunden familien ehunekoa igo dela, 426, ez? Eta hori 2019-tik ona. Badakigu baita ere, adibidez, Iruñan 600 euroko baino gutxiagoko alokairuak ez daudela, eta bakar-bakarrik 124 dela, 900 eurokoa baino bajuagoa. Nik uste gazteentzako egoera larrian dauden pertsonentzako hau dela premiazko behar bat, eta horregatik atzo Iruñeko udala eta Nafarroako gobernuaren artean lortutako protokolo hori, adostutako protokolo hori oso importantea da bai. Gero etorriko diren beste batzuren atariko da hau, alegia, era hontako akordio gehiago egin litezke, udalak baditu eskura lursail gehiago? Bueno, bai, noski baietz, udaldermioa ez da oso handia, eta gainera oso betea dago jada, baina oraingo ekimen hau udalarenak diren hiru oruberen inguruan, bi Arrosadia auzoan eta beste bat Azpilagaina auzoan, eta bueno, nik uste dut oso pausu importantea da, honek ez du precedentarik Iruñan, eta modu honetan gainera pisu hoiek dedikatuko dira 165ean gutxi gora bera, hori ez, gazteentzako, gainerakoak egoera larrien dauden familientzako, nik uste dut ahalegina egin behar dugula eta oso ongi miatu behar ditugula Iruñeko orubeak horrelako beste ekimen batzu bultzatzeko, hori da gure asmoa. Horiek lirateke jarriko dituzuenak, hiru hauek badakitu Iruñeko udalarena direnak, baina momentu jakin batean erakundeak presle duke orugeak erosteko ere erauntako ekimenak egiteko? Bueno, hori irten bide ona ikusiko bagenu eta besterik egongo ez balitz, nik uste dut gure ahal dugune enean behintzat saiatu behar dugula Iruñeko udalarenak diren orubeak mobilizatzen, ezta? Eta gero bestelako, ez dakit, begirada ingurura bota berbaldin badugu, pues baita ere ingo dugu. Diozue, prezio eskuragarrian, errenta eskuragarrian jarriko direla alokairuan 280 etxe bizitza hauek, zenbatekoa da prezio eskuragarria arrazoizko deitzen duzuen errenta hori? Atzo bertan Begoña Alfaro kontxelariak esaten zuen hori dagoela, hori dela inzuzen ere orain miatzen, aztertzen ari direla, eta argi dagoena da, lehen esaten ari nintzen moduan, 600 euro baino gutxiagoko alokairurik ez dagoela Iruñan. Eta argi dago hori oso urrun dagoela gaur egungo familia batzuen posibilitateetatik. Beraz, hori da gure erantzukizuna, eta nik espero dudana da gabonak urtea amaitu baino lehen jadatu horiek guztiak izango ditugula. Pasaden urtean, Espainiako gobernuak bultzatutako etxe bizitza legeak ere eskaintzen du aukera neurri gehiago hartzeko, tartean gune tensionatuak ezartzeko. Iruñak baliatuko du aukera hori? Bueno, hori da, guk Nafar gobernua egiten ari den ikerketaren zai gaude, oraindik emaitza horiek ez dira atera, baina, en fin, susmoa ez dakit ez kasu honetan, azterketaren emaitzaren zai ez da zergatik egon behar. Nik uste dute Iruña oroar nahiko tensionatua dagoela, eta segurazki Iruñaren barruan auzo batzuen egoera, ikerketak esan behar digu oso tensionatuak daudela. Horregatik, hain importantea da, alik eta lasterren neurriak jartzen astea.
Atzo, Iruñan sinatu genuen protokoloaren garrantzia. Azpimarratu nahiko nuke, kasuan zentzu horretan, ze horrek erakusten du beste gauza batzuen artean, Nafar gobernua eta Iruñeko udalaren artean, lankidetzan lan egiteko posibilitatea bere hortan dagoela, ez? Eta, bueno, bukatu dira zorionez, Iruñeko udalak, ba hori ez, Nafar gobernuarekiko harremanak bakar-bakarriko posizioa egiteko erabiltzen zituen garaioiek, eta orduan, ba bueno, pues orain oso momentu honean gaude zentzu horretan, zorionez. Mm. Kalean bizi direnena da, muturreneko egoera ziurrenik, negua gerturatu ala kalean bizitzeko baldintzak ere geiztotu egiten dira, eta hasi zarete negurako azpiegiturak eta planak prestatzen, aurtengo neguan zenbat pertsonari, etxegabeko zenbat pertsonari eman beharko diezuela arreta? Hori, ikerketa hori egin duzu, aurre ikuspena egina duzu, Bueno, zaila da, ze egoera oso mugikorra da, eta egun batetik bestera aldatzen da. Nik batez ere, azpimarratu nahiko nuke, egiten ari garen alegin hau, inoiz ez dela lehenago Iruñan horren handia egin. Eta orduan badakigu, Iruñetik ez dugula konponduko globala den arazo bat. Ez da, hori lokaletik ezin da globala konpondu, edo beste modu batez esan da, arazo globalek irtenbide edo plan globalak eskatzen dituzte baita ere. Baina bueno, guk behintzat hori ez, gure eskuan dagoena egin dugu. Pasaden urtean adibidez, eta niri datua gustatzen zaizkit, pasaden urtean adibidez 1,7 milioi gastatu zituen UPEREN gobernuak, eta aurten dagoeneko 3,2 milioi, iaia bikoiztugu dugu, ehuneko 80 igo dugu. Eta pentsioetan baita ere, batez ere hotz boladetan eta jendea babestu alizateko, Iruña, hiri hotza delako neguan, noski, ba, iaz gastatu ziren 300.000 euro pentsioetan gelak eta albidetzeko, aurten bikoiztu dugu eta urtea, dakizun bezala oraindik ez da amaitu, segurezki urtea amaitzen denerako kopuru hori irukoiztuko dugu. Baina, horrekin batera ere, esan behar dugu, Iruña momentu honetan bere mugetatik dituen baliabideak eta kontutan hartuta, bere mugatik oso gertu dagoela. Ezin dugula askoz ere gehiago egin. Iruña, hiri solidarioa da eta solidarioa izaten jarraituko du, baina kasu honetan beste hiri, beste erakunde, beste lurralde batzuen ahalegina ere espero daiteke. Hainbat gizarte kolektibok salatu dute azkenotan ez dela beharradina egiten nola nahi ere. Tartean daude, irian oso txertatuta dauden Paris 365, lantxotegi edo eta sosarrak ezeak eria bezalako taldeak. Ez dakit talde hauekin nolabaiteko hartu emanik izan ote duzun, eta helarazi ote diezun, aipatzen zenuen hori, Iruña egin dezakeraren mugatik oso gertu dagoela. Bai, hori, bueno, harremana izan dugu, nahiko normalizatua dugu, bilerak izan ditugu udaletxean bertan, eta nik uste dut, bueno, pues noski beti egin daitekela gehiago, eta lehen esan dut, Iruña oso hiri solidarioa da, eta aleginak egiteko prest gaude, dudari gabe. Baina, kontutan hartu behar da, lehen esan dudana, Iruña oroar, honetara dedikatu dituen errekursoak bikoiztu egin ditu urte bakar batean, eta beraz nik uste dut erantzukizunez esan behar dugula orain dela baita ere beste hiri batzuetatik ahalegina bera egiteko momentua. Esan aduzu udaletik erantolatuan bidaltzen dela etxerik gabeko jendea Iruñeara. Bai. Ze susmo daukazue, nondik ari dira iristen? Bueno, pues iristen ari dira toki ezberdinetatik, badakigu Bartzelonatik etorri delaiteka oso erresa da jakitea, ze galdetu egiten zaie. Bueno, nola zagutu duzu Iruña edo nundik iriki zaizue Iruñera tortzeko ideia edo, eta askotan gainera esaten digute jatorrizko edo beste hiri batzuetatik, hori ez, udal zerbitzuetan esan dietela zoazte Iruñera, ze Iruñan posibilitate edo baliabide gehiago daudela. Kasuren batetan ere, hain zuzen ere, gogoratzen ari naiz Afrikatik etorritako familia baten kasuan, embajadan bertan
esan zieten Iruñera etortzeko. Ta bueno, gu horretaz oso ahorro gaude, eh? Osea, eta jarraituko dugu gainera gure eskuetan dagoen guztia mai gainean jartzen. Baina kontzienteak izan behar dugu lehen hasi naizen moduan amaitu nahiko nuke globala den arazo bat Iruñetik ezin dela konpondu. Hau beste batzuen ahalegina ere honek eskatzen du. Momentu honetan etxerik gabe kalean dagoen personaren perfila zein da? Bueno, pues normalean badakizue izan dira pertsona bakarrak etorri direnak azken aldi honetan egonda aldaketatxo bat, gero eta gehiago dira familiak. Familiak iristen dira Europara, Estadura, Iruñera, eta claro, honek ba bueno, ba zailtzen du asko irten bidea eta gau eragiten duena da ba bueno, nolabait pues arazo honekin kontu oso handiarekin ibili behar dugula, ze askotan umeak ere badira tartean. Datorren urteko diru kontua diseinatzeko epea ere bada, hau urteko aldi hau aurten urtearen ia erdia joan da sartu ziren aurtengoak indarrean maiatzean, datorren urtekoak urtarriletik indarrean izateko esperantzari baduzu? Bai. Bai, dudari gabe, oso aurreratua daramagu. Honetan ulertuko duzun bezala udal gobernua bera osatzeko eta ahalbidetzeko itzegin genuenak ere balio du, eta beraz, espero dudana, eta ziur naiz horre izango dela, azaroaren bukaerarako ja benbeineko onarpena izango dugu, eta beraz, urtarrilaren batean izango ditugu aurrekontuak. Hori oso, oso osasungarria da erakunde batentzako, eta kasu honetan hiriarentzako, eta bueno, horretarako lehen esan bezala, bueno, hitz egindako guztiak balio du, badakigu adibidez orain, eta hori adostua dago, bai akordio programatikoetarako, baita PSN-erekin hitz egindakoan, ba hori ez, gastu soziala izan behar dela lehentasun bat, adibidez, zerbitzu publikoen indartzea ere oso importante izan behar dela, eta gero, noski, hiri proiektu handiak. Eta hiri proiektuen artean, uste maia zu, esango nizuke, etxebizitza plana, atzo bertan sekulako aurrera pausua eman genuen, baina baita ere, Iruña, dakizuen bezala, bilakatu nahi dugu, munduko euskal pilotaren hiriburua eta horretarako interpretazio gunea martxan dago baita ere, edo Sarasate pasealekua, edo, en fin, auzo plana ere, ze azken finean, auzo plana da udal gobernuaren izaera hori Iruñeko azken txokoraino eramango duena. Hiri proiektuei buruz segituan galdetuko dizute, tartean aipatu duzunen batei buruz, baina beraz ulertu behar dugu PSN-eren babesa seguru jotzen duzuela. Lotuta daude Nafarroko gobernuko eta Iruñeko aurrekontuak, Txibitek EH Bildu behar du, Asironek PSN behar du, ekuazio horrela da. Ez dut uste, edo behintzat, nik benetan zate izut, hemen Iruñean PSN-erekin hitz egiten dugunean inoiz ez da baldintzarik, horrelako baldintzarik mai gainean jartzen, inolaz ere. Nik uste dut, Iruñean egiten diren negoziaketak eta, bueno, eta besterik gabe elkarrizketak oso, en fin, oso malguak dira, oso ateratzen dira bat ere arazori gabe, baldintzarik jarri gabe. Nik uste dut, funtzean badagoela beste gauza bat, eta da, bai, oraingo PSN-en, baita EH Bildun eta Iruñeko udal gobernuak osatzen dituen indarren artean oso barneratua dugula, ba bueno, momentua dela neurri sozialak eta zerbitzu publikoak indartzeko. Horrek asko errazten ditu gauzak, noski, harreman personalak ere importanteak dira, dudarik gabe. Baina nik ez nuke lotuko erakunde batean gertatzen dena beste erakunde batean gertatzen denarekin. Aurtengo aurrekontua 266 milioikoa da, datorren urtekoa zenbat zabalagoa izango da? Bueno, zabalagoa izango da, hori seguro. Dakizkigun azken datuak dira, ba, ibili daitezkela 262-tik 269-ra,
hortarte horretan, oraindik goiz da, baina hori horrela balitz izango lirateke inoiz Iruñean izandako aurrekonturik espansiboenak. Eta oposizioko alderdiekin, badago tarterik ezerra dosteko, Pepe Rondora bertara ere etzen gerturatu, UPNerekin ere harremanak ez daude onenean. Bueno, nik esango nuke oposizioan hiru puntu edo hiru maila ezberdin daudela. Ez, alde batetik aipatuko nuke PSN, PSN ere oposizioa da, oposizioa egiten du, eta gainera oposizioa dela erakusten digu bilera bakoitzean. Gertatzen dena da horren atzean, oposizioa egiteko modu horren atzean badagoela erantzukizuna. Ez, nik hori azpimarratu nahiko nuke. Eta dudari gabe, azerratzeko, eta hilabete honetan bertan aurrekontuak adostu arte, seguro nago behin baino gehiagotan, ba bueno, ba, oiutxoak edo entzungo direla pasabide horietatik. Baina ziur naiz, bere jarrera zein den dakidalako, iritsiko garela akordio batetara. Pepek egiten du bere lana, eta nik esango nuke, beraiekiko harremana, bueno, ona dela, ikuspuntu horretatik, oso garbi dute haiek zein den udalan duten jarrera, behin baino gehiagotan esaten digute ez, ezke guk nahi dugu gobernatu zuen ordez, eta horretarako lan egiten dugu, eta bueno, hori ere oso normala da, eta gero dago UPN, eta UPNerena bai dela benetan tristea, ze Iruñan, oro har, Nafarroan duen pisuarekin eta islatzen duen edo ordezkatzen duen gizartearen sektorea handi hori kontutan hartuta, pena da oraingo UPN nola ba hori esaten den bezala mendira joan da, eta nola ez dituen zaintzen ba ez dakit gauza minimoenak ere atzo txibite lehendakaria esaten zuen ba hori ez agurra ere ukatu dietela momentu batzuetan, guk hori ere Iruñeko udaletxean bizi izan dugu, eta hori ez da normala, hori ez da normala, hori politikatik kanpo dago. Kristina Ibarrolarekin, ez dago orduan bateria harremanik? Bueno, nik esango nuke momentu honetan, hori ere aldatzen joan da, nik horren inguruan hasiera-hasieratik esan izan dut gogorra dela alkatetza galtzea. Guk galdu genuen 2019an, eta dudari gabe, pues hori gogorra da. Baina profesionalak gara, hemen gaude, ba bueno, azken finean gizarteak hemen jarri gaituelako, momentu batzuetan jartzen gaituzte gobernatzen eta beste batzuetan oposizioan, eta hori onartu behar duzu, bata eta bestea. Gero dolua egin behar duzula momentu batean, baina en fin, bueno, doluak iraun dezake asteburu bat, baina astelenean ja harremanak normalizatuak egon behar dira. Eta hori ez da gertatu, ez da gertatu. Agurra ukatzen duten ala ez, hori baino haratago, eske beste gauzetan ere eztabaidetan aukeratzen dituzten gaiak egiten duten oposizioan ere nabaritzen da ez dutela oraindik asumitu ze paper jokatu behar duten. Aipatu dituzun hiri proiektuen inguruan, pelotaren interpretazio zentroa aipatu duzu, hori iragarria dago, ze epetan izango da hori errealitate bat? Bueno, buk orain momentu honetan atzo bertan, kasualitatez, jaso ziren ja proposamenak, atzo izan genuen pliken irekiera, eta iritsi dira 37 proposamen, 37 ideia, oso ezberdinak, gaien artean oso proiektu ezberdinekin, baina nik horrela gainetik ikusita bada ere, ze atzo bakar-bakarri dokumentazioa konprobatu egin genuen epai mailan, baina ikusten dudana da proposamen ezberdinak, oso anitzak eta oso interesgarriak. Gure asmoa izango litzateke dudari gabe 2025 amaitu baino lehen obren hasiera ikustea. 2025 izan behar da ikuspuntu guztietatik eta udal proiektu guztietatik urte klabea, urte oso importantea, eta bueno, gure asmoa esan bezala aberdia lortzen dugun urtea, 2025 amaitu baino lehen, obrak martxan izatea. Dakizuen bezala, 7 milioiko aurrekontua du, hori Iruña bezalako hiri batentzat, ahalegin handia da, baina gure apostua da, fin, oso fortea.
hogeita amazazpi proposamen horietatik Galbaia nola pasako da? Barkatu? Galbaia nola pasatuko da? Nola egingo da hogeita amazazpi proiektu eta proposamen horien artean aukerak eta finkatzea azkenean zein den aurrera ateratzen dena? Bueno, hori orain atzo esan bezala dokumentazioa osorik zegoena konprobatu zen, ikusi genuen kasuren batetan, ez dakit, USB, pintxo bat edo sobre bat, ez dakit, zedaturekin edo CD bat falta zela, hori orain eskatuko zaie. Eta bueno, orain egin beharko da, esan bezala, kriba hori erabakitzen joateko. Momentu honetan ideien mailan dago asuntoa, baina gero hortik pues aurre proiektuak eta proiektuak martxan jarri beharko dira geroago, ez? Guretzat hor batez ere kontutan hartu behar, batez ere Iruñetik kanpo entzuten gaituzten pertsonez eta pentsatuz, hori Labriteko aldapan dago, eta hor osatuko da denborarekin iruki klabe bat, ez? Alde batetik dago, egongo da interpretazio gunea, baina gero, errepidearen bestaldean, egongo da Iruñean oso famatua den Labrit frontoia, eta ondoan, frontoi oso zahar bat, arrezietan dagoena, jito alai izenekoa, en fin, horrek osatuko du hor, ez dakit ez, Euskal Pilotaren iruki magikoa esango nukenik. Poliki-poliki hurbilduko gara horretara, eta orain, epaimaiak esango du, adiraziko digu, zeintzu diren ritmoak. Sarasate pasailekoaren berritzea ere hiriak duen proiektu eta erronka handietako bada. Zenbateraino aldatuko da berrikuntza honekin hiriko erdigunea? Bueno, Sarasate pasealekua da segurazki Gaztelu plazarekin batera, Iruñak duen toki zentriko eta garrantzitsuenetako bat. Ez, orduan, claro, ulertu behar dugu oraingo bere disposizioan Sarasate pasealekua dela lubaki bat, ez, bada trintxera moduko bat bereizten duena alde zaharra eta bigarren zabalgunea. Eta horrek ez du logikarik, momentu honetan Sarasate pasealekua bezalako toki garrantzitsu bat Iruñan, ez da biltzeko, elkartzeko toki bat, hor batez ere ikusten dena da jendea pasatzen. Ezta? Eta orduan hori aldatu behar da. Sarasate pasealekua izugarrizko posibilitateak ditu, nik beti konparatzen dut Iruñeko bulabarrarekin. Eta zorionez ja lan jardunaldi bat izan dugu aukeratutako proiektu edo taldeekin. Orain espero duguna da urte hau amaitu baino lehen jada aukeratuko dela proiektu irabazlea, emango zaizkio bi hiru hilabete azken proiektua osatzeko, eta 10,4 milioiko presupuestarekin pues espero daitekena da obrak hasiko direla 2025 uztailaren 15ean. Sanferminak amaitu eta berehala. Ikusten duzuen bezala, behin eta berriro aipatzen dut 2025. Urtea legealdi honetan, eta espero dut baita ere Iruñaren historiarako une oso urte oso importante izango delako. Erorien monumentuarekin zer egin erabakiko den urtea ere izango da. Berez hori eraisteko eskaria erregistratu da. Erabateko eraistea izango da. Aukera bat da PSNek iradoki duen bezala partzialki eraistea. Bueno, honetan ez dakit 2025 izango den horren erabaki horra, baina bai espero dut orain arteko blokeoa amaituko deneko urtea izango dela. Blokeo garai batetik gatoz, orain azken aldi honetan, dirudi tartean inplikatuta dauden indar batzuk eta haien posizioa malguago izateko edo mugitzeko asmoa edo adierazi dutela, nik noski beti esan izan dut gauza bera, 2015-2019 tarte horretan, legealdi horretan, pausu oso importanteak eman ziren, eta pensatzen dut hori dela jarraitu beharreko hildoa. Ze gertatuko den? Aurkeztu ziren proiektuak, eta seguro proiektu gehiago eta ideia gehiago egon daitezkela,
planteatzen zuten, edo erabateko eraizketatik, ba, bueno, ba, birmoldaketaraino, orabaniko zabal bat, puntu horrelako abaniko horretan dagoen puntu batean kokatu beharko du, eta ze puntutan kokatuko garen, ba, hori erabaki behar du jendeak. Galdeketa egingo da horra, orduan. Nik uste dut, prozesu parte hartzailea, bai ala bai, egin beharko dela. Azken kontu bat, hiriak mugikortasunari dagokionez, badu errankoa bat, hiriko sarreretako batean, sandu zelaiko trafiko arazoi irtenbide emateko premia handia da, hor sortzen delako korapilo handia, ideia lehiak eta ere martxan da, lurrazpiratzea izan daiteke hor soluzioa. Bueno, badirudi, badirudi, ze dakizuen bezala lau proposamen aurkeztu ziren, horietatik hiru aurkeztu dira edo aukeratu dira pasa den astean auzoan egon ginen eta erakutsi zituzten taldeek erakutsi zituzten bertan zintzu diren haien proiektuak eta hiruek planteatzen dute hori, ez? Nafarroako etorbidearen lurperaketa. Bueno, ikusiko dugu proiektuan ikuste dute askoz ere ambiziosoagoa dela. Ikusi izan duguna ideia hauetan edo aurre proiektu hauetan da planteatzen dutela benetan auzoaren eraldaketa bat, ez bakarrik Nafarroako etorbidearena, baizik eta berdegune gehiago sortzen dituzte, oinezkoentzako eremu gehiago planteatzen dituzte, eta bueno, mai gainean daudenik, esango nuke oso ahozapore onarekin gelditu ginela pasaden astean, eta bueno, orain prozesu parte hartzailea, orain jendeak esan behar du. Entzundakoak entzunda, pentsatu behar dugu, Iruñeko herritarrek prestatu beharko dutela, datorren urtean, obra askorekin batera elkar bizitzeko. Bueno, noski, ez, badakizu gauza hauek eta helburu ambizioso hauek lortu alizateko, pues momentu batzuetan, pues, claro, ba, izango dira obrak. Saiatu gara, ahalik eta gehien hori ekiditen, eta adibidez, ba, lehen azaldu dudan bezala, Sarasate pasealekuaren bezalako, bagunen obrak hasiko direla justu San Ferminak behin amaituta. Modu hortan espero duguna da bakar-bakarrik San Fermin batean egongo direla obrak martxan. Baina dudari gabe hainbeste proiektuk, hainbeste ideik, pues, claro, pues, gero obrak sortu behar dituzte. Azken kontu bat, San Ferminetara datozenei tasa jartzearen aldeko zara? Bueno, hori asko pentsatu behar da, eta asko begiratu behar da, eta asko, ba ez dakit, ez, landu behar da, hori orain arte, badakigu parlamentuan kontigo zurekin indarrak planteatutako ideia edo izan dela, baina guri momentu honetan datuak falta zaizkigu. Ez dugu gaizki ikusten, behar bada, ba, bueno, ba, batez ere hori baldin bada San Ferminek sortarazten dituzen kalteak ekiditeko edo konpontzeko, bideratzeko zerbait baliabide bat, pues bueno, pues ongi etorria, baina esan bezala datuak serioski aztertu behar ditugu. Bai, Joseba Ziron, Iruñeko alkatea. Eskartzen dizugu gaur Euskadi Irratira gerturatu izana, urrengo batera arte. Pues nahi duzuen arte, tamila esker.